Gaur arratsaldean errolda denontzat, errolda orain ekimenaren aurkezpena egin dugu eta aprobetxatu dugu eskalaren eguna denez, ba, San Fermin ordez, Santa Errolda, zera izan dugu hemen, eta nahiko haserre azaldu zaigu, ba, ikusi duelakoz pertsona batzuk erroldatuta daudela eta beste batzu ez. Beraz, kanpainaren bitartez eskatu nahi dieguna herriko etxei edo udaletxe guztiei bada erabil dezatela dituzten mekanismo legalak bizileku finkori gabeko ezera errolda aplikatzeko etxerik gabeko pertsonei, alokairu kontraturik ez duten pertsonei edo infabibienda edo txaboletan bizi diren pertsonei. Beraz, esi bat jarri dugu, piper batzu banatu egin ditugu, pertsona batzuri bai, beste batzuri ez, irudikatzeko nolabait, nola pertsona askok dituzten zailtasunak errolda eskuratzeko. Batez ere hitz egiten ari gara pertsona migrante eta arrazializatuei buruz. Bukaeran kanta aprobetxatu dugu entzierroaren kanta udaleri eskatzeko bere bete beharra eta denon eskubidea bete dezan. Unaren udala legea gintzen duena denontzako errola zuen bete beharra bete. Gero piparrikan pintxopote bat egingo dugu, tortilla goxoak, piperrak nola ez, eta mota guztietako edariak, eta hiru musika talde izango ditugu, Iztantak, Oinutsik eta Emakunba taldeak. Erroldatzeko animatu nahi zaituztegu eta kanpaina honetan parte hartzeko.